Arraldo, nora guaz orain eta ze esateko asmoa duzu? Bueno, orain bilera bat daukago Jonathan Powellekin. Orain dala 10 urte ez girala ikusten. Bere garaian paper importante bat eduki zuen bake prozesuan eta oraindik paper hori jokatzen ari da eta berarekin bilera bat egitera goaz momentu honetan. Zer izango diozu? Bueno, lehenik eskerrak emango dizkiot egindako lanagatik. Besarkatuko dut, zen eta azkenean lagunak ere bagara eta komentatuko diot, ba, egun hauetan komentatzen ari garena eta da, nola ikusten ditugun gauzak, nola ikusten dugun egoera eta nolan dakagun konpromiso eta borondate osoa jarraitzeko lanean Euskal Herria bakea eta askatasuna ezagutu dadin. Duela 10 urte ez dela ikusten, ez da? Bai, azken aldian Suizan ikusi ginen, Ginebran ikusi ginen, gero ni azken 10 urteetako 8 ikastelan pasatu ditut eta berriz ere ba, ikusteko aukera izango dugu. Eta ondoren Westminsterra zuaz gaur, egun kompletoa? Bai, kuriosoa da, zen eta egin daitekeen reflexioa da, askotan esan dela ni eta beste batzuk ez gehala preso politikoak, norbaitek azaldu beharko zuen preso politikoak ez bagara, nola azaldu daitekeen termino razionaletan gaur Westminsterren hitz egingo dugula termino politikoetan.